Egun hone guerdion, atxaldeon, gabon, ikusentzule guztio. Joraitik flipatzen dut, nola hackeatu dugun sistema, copyrightaren sistema, unreleased abesti honekin. Ez esan oso altu zetorriko dira gure bila. Egia da. 3 denboraldi izan genituen gratis, Addison Raerekin, eta orain etorriko dira. Eska Addison Rae da hain ama. Literal. Ez duzu hor famousagan. Ez. Ba, nago obsesionatu beste horrekin. Ni gora zuten Tate McRae. Homosexual. Ze gay zarazu? Addison Rae gay edo Tate McRae gay. ¡Homosexualismo! Baina hori da como de marikatxo herrera. Egiten dugu rollo debate. Begira, cariño. Addison Rae, Addison... Ez diate bater inporta biak, ez ditut desberdintzen, grazia asko egiten dit biek abizen berdina izatea, ez ditut modu hain friboloan konpratuko, badira bi artista femenino emergente, eta hortaz, oberena opa diet... Emergente... Divergente. Osa, Addison Rae aktuatu du Grammietan. Osa, komo de emergente izan zaitezke. Baina izan da emergiru duela gutxi. Guk hasieratik jarri dugu bere musika. Badakitzu nork jaso duen errekonozimendua azkenik, eta asko posten naiz beraren gatik ze bere karreran oso momentu zaiak pasatu izan ditu. Charlie. Gorka Urbiz. In the neon light to raise above the noise. Zer modu zaudete? Zer modu Euskal Herria gu zoragarri egon gara eta izan genuen oso ohore distingido bat pasaden astean. Kontatu nahiko zenukeen, emaite edo oso gogor sartu dut gaia. Azken asteetan sari gala desiente egon dira. Haien artean, adibidez, gaztea sariak izan dira, eta gu bertan egoteko, aukera izan dugu. Aukera paregabea. Eta gu joan ginen lukazo batzuekin, oso ongi pasa genuen, sarietan egon ginen, ikusi gerituen, dena perfecto. Les ha encantado. Ni triste nago, zean Marzetak ez zuen irabazi. Pena merezi zuen, baina Naskerrek ere merezi zuen, porque gainera Nasker, majas, amigas, hemengoak. Postasuna. Bai. Artista berri saria. Bai. Eta beste nominatu ere bai merezi zuten, ze talentu asko daukate. Nik uste dut, badela garaia artista berriak, nominatzeko artista berriak kategorian, baina baita igual beste kategoria batzuetan, Bastante factual zure partetik. Ze beste kategoria? Disko honena? Zuzeneko honena, adibidez. Zuzeneko honena bada kontendiente. Aimartzetak adibidez merezi zuen. Aimartzeta edo mitoaroaren artean ez nuke jakin. Nik nahiago Aimartzeta. Nik igual da. No, broma da, biak bai, baina. Bala. Egon itzen pio reparatzekin. Ze moduz? Más majo que las pesetas. Bai, Es que da oso majo. Majoa da, tipua, xalaua da, amiga de sus amigas, humilla gertukoa. Bazgo norbaitekin, ezakin nortzen, baina ez dagan una txapa. Ferocity. Igual ziren superlagunak, yo estoy aquí metiendo la patísima, baina. Ni egon nintzen peio reparazen arte zuzendariarekin. Etorri zizaidola eta zenzidan, ze izen daukazure pertsonaiek. La mejor. Es que estoy haciendo lukazo batekin. Oh, mejores vestidas, top 3 esan. Gala osotik. A ver, travestiak kenduko dituz. Ez kendu utzi. Travestiak. Porque es que gainontzekoak, tío, a ver, de qué vais? De qué coño vais, no? O sea, baina ni sentitzen dut, o sea, ya ez bakarrik como jendeak gaten dela, como sin más. O sea, no, itxoin, ordaindu badezu sarrera bat, zaude completamente exento de servir. Baina nik diot gonbiatuak. Vale, hori da, no, porque gonbiatuak ez dienak. Bueno, jendeak bazituen lukak, Daniel, de la barja pa aquí ziren gonbidatuak, de la barja pa allá ziren ez gonbidatuak. Azteko? Denak zudenak hemen ziren gonbidatuak. Vale, hori enekien orain esan desun arte. Ni gaztea sarien galara fan nintzen, justo. Ja. Ez que ia ez nintzen fan. Total, bai. Que jende gaztea ere nik ikusten dut, eta, tio, nola joan zaitezkete bakero batzuekin. James. Con un puto bakero. Horixe da. Gala batera. Horixe da. Ez du ez ditut eskatzen ere izatea hau Drag Race, edo izatea hau jo que seke, baina bakero batzu, cariño mio. Zan behar naiz ni, urren urtean. Ez ezin da. Galtzon ziotan. Ezin da, bakerotan. Nik uste bat bakero bat ja gehiago, me suicido, se acabó. No, hombre. Ui, zidutur izan, ez? Ja. Me eta se acabó. Porque... Bai. Es que, tío, ya está. Alegato. Ez zegoen lukik. Bazegoen zirko rikaren bat. Zegoen Aramburu. Eider zegoen guapísima. Aimarzetak zerbitzatu zuen. Bai, pijama. Bai, Euskau Boi,
Kroxe Ah, joker. Euskaboi krotxet egia da. Bai, krotxetera. Euskaboi krotxet. Gero, kainakai. Bai, Bakitzu. baina kainakai ere... Da neska bat klamo, guapa jantzita, baina bai. oso guapa, Bai, baina egon zeik ez luk horrekin Etzen en el gala. Boulevard de Vitoria. hori da. Bai, hori egia da. Nik uste dut jendea Ogiberrin, horrela jantzita. Bueno, baina hori haien arazoa da. Neri falta zitzaidan como fantasia gehiago. Baina guztien partetik, Bueno, bai, zu zeuden zure pintxadoraren cosplaya egiten. Ni ez duen guapísima ere, biozen, ez zen nire luko Zu nena. oso baina guapa bueno. zen gozen. Niri Zera. gustatzen jat registro hori asko zuretzako, como travestorra. Travestorra, literal. Bai. Bai, baina jo que se, gero ere, pues... Atera genituen argazkiak, Fantasia gozatu gehiago. genuen gala, zorionak saritu guztiei, Bai. doluminak galtzaile guztiei, saiatu jarraitu saiatzen. Saiatu jarraitzen ezin da esan. Bi kafe hartu ditut gaur goizen eta ondikan nau kristo bat Vale, egin ja. eta jarri dezagun zebertze sari batzuk egon dira bi aste hauetan, eta Venga. Eta izan dira Goya sariak. Sorprendente. Amagoia sariak. Absolutamente inori zaizkio importa Goya sariak. Hori ez ikustegia deni. Nork ikusten ditu Goya sariak. Mundu osoak Twitterran, Hori bai, baina Oliver Leitch, como gala de la... Ya. La cosa más aburridita. historia interminable. Ze aspergarria, como que gainera sartzen dituzte como... Oso Candela Peña Codet, ¿sabes? En plan... Gorrotazten dut Candela Peña. Candela Peñako dut Buah, baten como zait la superona. odio. Niri Como bai. la odio. Nire bai. O sea, ¡buh! Tío, Bai, ez du graziari. ez du egiten Ez graziarik. du graziari. Kontatzen ditu historia hauek, como... Sentitzen dut, konparaketak egiteagatik eta emakuma konparatzeagatik. Hore, justo, martxoak zortzi pasa dela, baina... Baina... Saiatzen da izaten, Yolanda Ramos, eta Bai. como kontatzen historia rokamboleska batzuk, modu divertigarrian, eta ez du lortzen. Candela Peñak dauko Ana Milan sindromea. Oh, total, eskire pertsona bera. Dauko Ana Milan sindromea, zebera nahi da izan gertukoa eta graziosua eta zalamera, baino nahi du izan bebai percibida guai. Osea, ni sentitzen duena da, gauza bera kon programa hortako gizon guztiekin. Nola ditzen da? El Broncano? Bigotes, Broncano eta el Bigotes? Ez dakit, Grison. Grison. Bai. Tu, inoiz ez diate piztu, pero ni una mínima sonrisa, No, deus. Badakizu nola ditzen Osea, hitz egiten dute eta ni hola. Gainera, como... Ez da humorea, porque da como... eta zemat aldiz izan duzu sexual. Banik zero. Rekord de audiencia. Es que es... Rekord de audiencia. Total, Goya sariak. Goya sariak dira oso Egon zen Broncano goia seriotan. Ez Seguramente. dakit. Vale. Igual zait. Dago diskurso. Hortara Bo! nengoa. Debatea. Bo! Debate nazional. Itz egingo dugu martxoaren 8aren inguruan. Ke ba? Ez. Itz egingo dugu terfismoaren inguruan. Ez. Itz egingo dugu nosekaren inguruan. Ez. Itz egingo dugu egunak eta egunak ea influencerrak merezi zuten Goya sarietan egotea edo ez. Esto era muy sacrificado. Lit. Nik uste dut dela beste kortina de humo bat terian momentua bezala. Total. Mundua amaitzen ari da. Ongi torria gure gaurko kapitulua. Hirugarren mundu gerrako berezia. Sorprendente. Ez dugu politikaren ninguna hitz egingo, baino, bai hitz egin dute da ninguna, egonda Carmen Lomana nire lagun eta maitale sutsua. Carmen Lomana bere iritzia ematen honen inguruan. Jendia guztien zaioa inbeste ematea bere iritzia. Gainera, Carmen Omana, ez Bai. da aktorea. Ez da influencerra. Ez da influencerra. Ez du Bai. zer ikusirik zinemaren munduan. Ez da Bai. zure iritzia. Da opinologa, pandemia garaian agertzen ziren jende bezala, en plan, no, nik daukat zerbait esateko. Akizu hori da zure La lanpostua. Omicron, el bicho de la Luján. El bicho de la Luján ha sido nominado a los Goya. Orduan, influencerrak galan bai edo ez mundua guztiz ustela dago, así que genuinoki berdin zait. Deklarazioak jaso ditugu jedeten partetik, ea datozen jendea realezatik goiara edo hori izan da beste gala batean. Ez dakiz, zer Ez duzu ikusi? Red Carpet baten galdetu diote Carmen Giedeti, ea berak uste duen familia errealetik jendea etorri beharko litzateken gala ontara. Eta berak esaten du, berdin zait. Eta erreporteriak esaten dio, no, eske gonbidatuta daude, baino ez dira etortzen. Ai, es que... Ke ematen dit, barre asko, en plan, bai, galdetuko diogu a Giedet. Miak ere zudio, izan dira egin zerbitzatu dutenak ez joten. Ja bez, Osea, ghosting real. nire iritzia, azteko me la pela. Es Baina que gu- jarraitzeko, Bai. pues gonbidatu baituzte, que vayan, no? Osea, egin dute beren gauza. Osea, ezin dugu fokoa jarri haien Hori edo egia beren errua den edo ez den. Hori egia da. Eta are gehiago, bakarrik emakumei galdetu.
Porque no, porque die influencer horiek. Lola, y Lola, Lolita, no sé qué. Well. Gero. M de amores. Gonbiatu dituzte, zergatik. A ber, marketinga. Baina badakizuna funtzionatzen gaur egungo munduak. Badakizu gaur egun anuntzio batek ez duela deustarako balio asko zobe dela influencer batek anuntziatzea zerbait. Orduan, saretan mugitu nahi dute, porque Goya sariak dira una cosa kasposa, aburriditi, inork ez duela ikusten, naiz pixkat Timothy Chalamet hori ditzen dugu horren. Yes. Baina da como, pues guazen pixkat, no? Gazteen gana, no? Gaztea sariak. Zerbait biratzen dugun, jo, kese. Ki igual zait, nire arazoa ez daiek egotea. Gero ere, hitz egiten da como, no, eske aktore asko ez dira egon, influencerak egon dira. Amor, aktoreak ez badira egon, ez dira egon, nahi dut. Ez baituzte gonbidatu, ez da influenceregatik, ez dituzte gonbidatu. Gaizki dago, bai, yo no digo que no, baina... Es que are gehiago esango dizut. Ez da beren kulpa, ez da influencerren erruagatik aktoreak ez daudela. Eta are gehiago. Eta non daude gidoilariak, kamarak, makillaje, non dago Igor. Igor zegoz nien gonbidatua Goya sarietan, etzen gonbidatua izan. Ez da gaztea sarietan ere. Zergatik ez dira gonbidatzen teknikariak, gidoilariak, mundu guztia, no? Horra da, como, vale, perfecto, baina, txika, pues da, gala bat, publikoa eta zer nahi dute, pues ikusleak. Eta hortarako influencer bat, asko zobe da, pues beste asko baina. Ara gehiago esango dizut, influenceran ondorioz gertatu den debakle absurdo hau eta debate guzti hau ere, nik uste dut marketing kampaina beraren parte dela. Vale, baina nik hori egin dut beste legato bat, honen inguruan. Porque es que, claro, es que egon da beste debate bat, como beste geruza bat jarri diote, ez? Dela. Esan. Claro, es que gainera influencerrei galdetzen diete, eta beren erantzunak dira oso basikoak. Ai, ama. Eta ez dakite ezer zinemari buruz? Eske inork ez daki zinemari buruz. Eske Goian daudenak ere ez dakite zinemari buruz. Eske Goya sarietan saritzen dena da, a ver quien tiene la polla más grande, eta orduan da, haien artean egiten duten gauza hau de, gizona gara, eta zinemari buruz badakigu, eta rokasko txambrosas irabaziko ditu sari guztiak. Legumbres leguminosas. Orduan da, como, tío, inork ez daki zinemari inguruan. Orduan, eramaten duzue jende erreala, porque, a ver, esateko galan influencerrak direla errealenak, pues imagínate, no? Claro. Eta esaten dute, High School Musical, pues porque gure belaunaldiari High School Musical gustatzen zaigu. Orduan, igual zaigu los domingos, igual zaigu lo que sea. Que me da igual, Vale. Que nik, o sea, que ya está, pero que igual zait erantzunekin ados nagoen edo, ez erren nahi dut. Tío, pues berak erantzun badu hori, iconic, bere erantzuna da, punto. Zergatik ez zaizue gustatzen? Zer espero zeruten esatea, los domingos. No, los domingos da un aburrimiento. Ez dut ikusi, eta ez dut ikusi nahi ere. Baina ez ni ez dut zinema gustatzen. Hori esan behar nuen, baina uste dut Uste dut Goiako galan egon zen jendeari bai gustatzen zaiola sinema. Portzentai bati. Baina ze sinema, nominatuak daudenak, publizitate handia daukatenak, direna como oso mainstream. La industria. Porque, chica, Más Palomas, que da, miku estudian pila bat da un peliculón, Más Palomas da una cosa super mainstream. Ordan da, como esatea, bueno, es que es la mejor película. Es como, pues te espero. Bai, noski. Me explico? Baina eski gala batera zoiaz, gutxienez enterau den hor dagoen nominatuta. Ez nago ados. Ni joan nintzen Goya sarietara, ni egon nintzen Valladoliden Goya sarietan erreportari gisa, eta ni joan nintzen imprimatuta pertsonen argazkiak eta izenak zen iznekien nortzen jendea. Gozar. Eta jazta. Eta zin da arazoa. Badakitu akademiak askotan botatzen duela pelikula bat ikusi gabe? Eke badakit, bai. Oscar sarienetan eta bar. Eta gero ere jendea, osea, alfombra gorrian jartzen diote jendeari zen nor den, porque es que ez dakigu. Ez que ez dakigu, oza, inork ez daki. Zein da arazoa. Jende mordo bat dire eta guztiak. Jende mordoa da, ezin da jaki. Oso ego auskor bat aktoreak direlako. Bai. Orduan... Eta bizan da gure... Bakian, gombiatzen badituzte, joatea, eta gozatzea. Eta esatea beren pelikula gogokoena dela Lluvia de albóndigas, pues todo perfecto. Lluvia de albóndigas. Zein da zure pelikula gogokoena? High School Musical. Zein? 3. Bai. Vacation. Ez, hori da bi. Summertime. Hori da bi, nire da 3. Zein da 3? Ai. Graduazioa. Gozar. Eta hemen oraino nire alegatoa. Ez izan cineasta, ez izan kulturetaz. Non dago Silencio? Silencio merezi zuen nominazioa. Ez da pelikula bat, baino. Izago balitzu. Un minuto de silencio. Whatever. Eduardo Casanova. No, Timothy Chalamet. Itxoin, Eduardo Casanova. Metele. Eduardo Casanovarekin nago obsesionatuta. Vale. Niretzat da estatu mailan dagoen zinema gile onena, artistena egiten duena da zoragarria, eta ez da baloratzen mainstreametik
alde batetik uste balako ez dagoelako egina mainstreamerako, eta hori zoragarria da, Eduardo Casanova egiten duena da For Gays and Girls, eta hor gelditzen da, eta hori da zoragarriena, baino hori ere aprobetxatzen dute, pues, simplemente ez ikusteko. Eta justo atzo ikusten ari ginen Top Chef. Eta bertan dago Tote Fernández, el rey del divineo. Ez dakit ezagutzen duzuen da, una persona, ze lotxa. Bueno, whatever. Lotxa en el sentido, que era perfecto, bizitza bere bizitza, azazkalak margotzea, arroxaz jantzea. Baina nik fegatik ikusi behar dut. Baina zergatik... Egin dezala bere etxe. No. Nire amorroa da, como que bere diskurso osoa izatea, baina ni futbolaria naiz, heterosexuala naiz, baina arroxa gustoko dut. Eta asko sufritzen dut. Whatever, no? Ez que dauka podcast bat de nuevas masculinidades, da un circo. Eta hori nintzeketan egiten, erbitxukiarekin, en plan, nori izan ditek Eduardo Navarretek egiten duen, Eduardo Casanova egiten denean dena arroxa, da como... Me encanta. Eta Tote Fernándezek egiten den arroxa da como, bada, qué pesada. Mainstreametik jasotzen den erantzun berdina, baino aldrebez. Exactly. Baino, hau da, ze nire eta Eduardo Casanovak egiten duena da politikoa. Da como zentzu batekin, da como revolucionario. Eta Tote Fernándezek, que da como gizon heterosexual bat, eta gizon heterosexual batek arroxera biltzeak, da como, en principio, revolucionario. Nire zait iruditzen. Pues bada... Que bada, baina nire zait iruditzen. Horra da como... Whatever. Tote Fernandezekiko simpatia behar dudan momentu guztietan, ez dira asko izan, baina izan dira nire bizitzan zehar esan dut, aurkitu behar dut gauza justifikabale bat tipo honen inguruan, bakarrik sartu behar naiz bere TikTokeko iruzkinetan. Tote Fernandezek hate asko jasotzen du. Eta ez du merezi, eta nik ez dut hateik botan nahi, berai. Dauko ironia krudel bat mundu honetan, dela inork ez duela gustoko. Badakitu ze marikoiak ez dute gustoko, eta heteroek ez dute gustoko. Zego como en esta tierra de nadie, eta bakarrik gustoko dute, como... mutil guapo bezala ikusten duten neskak eta marikoiek, orduan pretty privilege pixka bat dauko eta horretara hobatzen da, eta gero beren obixiak ez pixka bat zoragarria da, eta pixka bat psikotika, bai. Ja, eske nire arazoa beraiekin da nola hitz egiten duten. Baina da aparte, no? Da, como, desatxegina ikusteko. Bai. Bestela gustatzen zait, beren etxe iruditzen zait fantasia hutsa, beren luka iruditzen zaizkit fantasia. Eta apuntatzen banauzu burura pistola batekin, majoak dirudita. Defendatuko ditut beste asko baino lehenago, hori argita garbi. Noski. Hala ere, tio, jazta, azazkalak margotzen dituzu. Eta implantatzen ditu, luzea. Vale. Con la lengua. Eta, eske gonda Top Chefen, eta bere, como gauza bakarra zen azazkalak zituela. Bere partetik eta gainontzekoen partetik erran nahi dut, Redukzionista. Bere gauza bakarra zen, como, baina Tote nola egingo duzu hau azazkal horiekin? Bai. Con la lengua. Osa, mesedez, 2026, jazta. Move on, nire arazoa da hori, que horitzen como... Oso 2000 superatuta izan beharko genuke. Exactly, hori da kontua. Hori da kontua. Superatuta izan beharko genuke, baina eme da moraz bebai. En cambio, Eduardo Casanova, deko Mastersen, egiten duenean, komun bat, heterosexualentzako eta egiten du arroxa, da como, hau da nire aktivismo. Deko Masters? Deko Masters. Hori ze hostia da? Da, reality bat, dekorazioaren inguruan. Masters. Bai, dako Masterchef bat, baina dekorazioari buruz. Flipas. Bai. Eta hau izan da Eduardo Casanova. Timote Chalamet! Gaur nago super... Zaitz gauza berri bat frogatzen dela gizonekin sartzea? Ez. Bale. No, ez nesartu inorekin. Bale. Timote Chalamet dago super zure linea de pensamiento. Deklarazioanek eman zeike zuk. Hau da super zuk odez. Ez. Super. Ez. Nik ez nuke inoiz esango... Bigotearekin ez zuen. Nik ez nuke inoiz esango... A ber, Timote Chalamet esan du elkarrizketa batean, berari etzaiola importa, opera eta baleta. Baina bare gehiago esan du inori etzaiola importa, baleta eta opera eta mundu guztia da biela fingitzen. Eta itxaroten hau amaitze arte. Badakizu, en plan, mundu guztia dagoela, en plan, honik gelditzen zaizkio 5 urte. Vale. Nire iritzia. Ferocity, Nire iritzia. Da komentario oso ignorante bat. Bada. Jarraitu. Ni ere banaiz ignorantea, ez naiz eskutatzen, banaiz. Niri, Eneko Garzia, ez zait opera gustatzen. Behin joan nintzen opera bat ikustera, lokartu nintzen. I swear to God lokartu nintzela. A ber, lokartu zare munduko toki guztietan. Ni lokartu naiz Osasuna ikusten, txikitan. Ferocity. Nik batean nintzen Osasuna ikusterak una mochilita de un perro, eta txupeta barruan eta lokartzen nintzen. Feroz. Lovely. Pasa den urtean. Igual, no. Total. Niri ere ze gustatzen. Badakit jendere importa zaiola, badakit ez dela inori etzaiola importa, badakit no seke. Ok. Bale, baino ez dugu eskutatuko dela zerbait oso klasista,
Bai. Dela zerbait, erabiltzen dela gehiago, zure boterea eta zure klasea nabaritzeko ezenez gustoko duzulako. Opera kontsumitzea dio. Hori, bai. Osea, como, todo esto es de niri bai importa zaitu opera, ze opera oso zaharra da, eta arte handia da. Bai. Si cariño guapa, si cariño guapa. Zuzoaz baluartera opera ikustera, ez guapa. Zoaz ikustera, ez dakit non, ez dakit zesarrerekin keman dizu, ez dakit zer enpresa que oparitu dio, eta ganosak, porque da como zure boterea eta zure po. Eta, sentitzen du, baina nire ustez, euneko handi batek horregatik egiten du. Badaka komponente klasista oso importante bat, dalako beti bezala goi kulturaren elementu bat, beti danik izanatu dira goi kultura eta B kultura modu separatuan, eta bai, oin bai, disiplina artistiko bezala, asko dauka esateko, eta ziur nago, arte diskurso mailan, en plan baleta eta opera produzitzen duaren jende den barruan, diskurso hau presente dagoela, en plan klasismoaren inguruan, eta planteatzen direla gauza ezberdinak. Egia da gero ere egiten direla gauza asko, pues adibidez hemen Euskal Herrian edo hemen Iruñan badaude balet eskolak, eta ziur nago egiten dituztela ikuskizunak eta bar, eta nik adibidez ikuskizut inoiz ikusi. Bai, eta honetaz gain... Eta igual bada garaia ere, pues igual, espazio kultural batean izan daitezkenak herriko jai batzuk, pues baleta ikusteko. Bai. Zergatik ez dugu egiten baleta plaza erdian. Nik, el lago de los cisnes. Ez hainbesteke, nik ez dut aukendu nahi, baina como que, vale, guai egotea txaranga edo lo que sea edo tal, baina igual, como gauza kultural hauek ere. Nik igual bai kendu nahi dut txaranga, Nik igual ere, baina hori beste gai balda. Baina, erran nahi dut, como que igual, kultura eskaintza ez mugatza bakarrik, eta esan dut behin gehiagoetan, kontzertuetara. Edo musikara. Izan daitezkere, baleta, edo urban dantza, edo dena delakoa, baina igual como beste eskaintza artistiko batzuk. Poesia, edo igual zait. Alde batetik, kultura eskaintza igotzeko oso momentu egoki batean gaude, dela 3. Mundu Gerra. Eta historikoki beti denik izan da oso ona artearen zat, justiz benetan eraitzik egiten. Eta honetaz gain nahi nuen aipatu niretzat, historia honen graziozua eta ironia krudela datorrela. Pertsona hau izateatik Timothy Chalamet. Ez que da oso fuerte. En plan, zaude elkarrizketa baten non Hollywoodeko aktore bat zara, eta Hollywoodeko aktore bat zara media training oso gutxi behar duzu gero hitz egin bat dugu media trainingaren inguruan. Bueno, es que gero ja, elduko gara gaira zuek lasai, ez da eniona gaia, bale berdin da. Izan behar duzu media training pixka bat eta jakin, que azteko zerbaiten inguruan ez badakizu, ez hitz egin, vale, ez hitz egin baletaren ninguna, ez egin opera ninguna, ez egin sobre la pesca del salmón en Yemen, porque ez dakitzu, eta etorri bidie la congregación de pescadores de Yemen, ez ateraz rela ignorante bat. Eta? Zein da araztua ignorante bat izatarekin? Porque gero amor principios ez dago, gero jendak ez dakiz zer den izen ordain bat. Gero jendak ez dakiz zer den pertsona orduan ulertzen dezu ignorante izatearen arazoa? Baina nik ulertzen dut, jendeak ez jakitea. Orduan da, como zergatik ulertu behar dugu jendeak ez dakitea zer den pertsona ez bitar bat eta gomar gara egunero azaltzen, baina gero ezin dugu esan baleta ez egula gustatzen edo opera ez egula gustatzen. Nire gustatzen zait baleta, Elizateke azaldu behar. Baina, eran nahi dut, me explico, en plan, zergatik salatzen dugu beste ignorantzia dena pertsona baten gustoa eta jazta, esate inoritze gara importa, no seke, whatever, da pixkat exagerazioa, da pixkat dramatismoa, no? Da, como, ez dugu dena literalki hartu behar, da, como, hor dator nire zentua. Generación de cristal, baina gero esaten du, inorizte gara importa opera, eta horren todo el mundo ofendido también. A ver, cariño, zenbat opera ikusi dituztu? Jarriko naiz ni horrela. ¿Cuántos pitos te has comido? Es que ya está bien. O sea, ignorancia da bakarrik para lo que nos interesa, y para lo que no nos interesa es de ignorancia. Jendeak ez daki Northern Divine, jendeak ez daki zer den Stonewall. Siguen tan normal con sus vidas. Eta inork ez die deus erraten. Eta da como ulertzea dela zerbait como nicho, que zen izan behar. ¿Me explico? Opera da super nicho. Opera ez dira da nicho da. Munduko pertsona guztia ikusi dute opera bat. Bai, nik ez? Edo, ezagutzen dute. Ezagun bai. Esan opera bat. El lago de los cisnes. Hori da balet bat. Yes. Yeah. Esan behar nuena da, hau noski dela esfortzu bat viralidadea lortzeko, porque ez datu inventau, eta Timothy Chalamet jarri da tontuaren egiten, eta esaten en plan, que aburrimiento la ópera. Orduan bai, lortu du berriro ere gu egotea bere inguruan hitz egiten, baina gustoko dut bera izatea, zeda aktore bat ez duela izan pelikula remarkable bat, como azkenengo bi urtetan. Bueno, Dune, supongo. Bere igoeratik amaitzen ari daia, eta dabil pixka ridikulo egiten eta grazia egiten dit. Ez que gara adibidez dabil Harry Styles queerbaiting egiten leku guztietan, eta inork ez du hitz egiten horren inguruan. Inork era nahi dut como elite hauetan, no? Osa, Doja Cat atera da esatera baleta dela oso garrantzitsua. Doja Cat! Doja Cat! Por subirse al carro. Pero qué pesada. Bada. Zer diozu, tia. Zer iso zioen? Zira super troll. Pues da una gilipollas, ez dakit. Ba, beira. Igual ez dut bideoko zaikusi baina.
pasa. Ez, faktxekeatu gure informazioa, mesedez. Sorprendente. Ni ez nago esan duenarekin ados, baino, bai baloratzen dut, jendeak olako gauza divertigarriak esatea. Noski bai, ez? Entretenimendu balorea bada. Sentitzen dut. Eta Sentitzen dut. eman diguzu 7 minutuko abantaila gure gaurko podcast grabaketan. Eta ikusi dut jende gehiago hitz egiten Timothy Chalameri buruz, Nicki Minaj buruz baino. Eta baletari buruz baino. Orduan, Bai. amor. Mundu osua, atera die Ez lurpetik. izan hain hipokritak, porque gora hipokresia, dena gara hipokritak moduren batean, eta dena gara... Oso graziosua esatia, ez izan hipokritak baina gora hipokresia. Ez que total, Vale. porque naiz hipokrita. Baino, ongi, osea, tio, osea, orain baleta, eta orain izatea baleta zuen borroka berria. Bai. Amore, osea... Generalean, zerbait alegatu baino lehenago bidali mezu zuzen bat Instagramen bidez guri, eta esango dizuegu, arrazoia dakazuten edo ez. Vale? Hori da. Guk esango dugu divertigarria dena. Hemendik aurrera, epaiketa bat behar badezute gure DM-ak irekita daude. Gure iruzkinak ere irekita daude, gustatuko lehizidake jende gehiagoren iruzkinak irakurtzea podcast honetan, eta nahikoa izatea sekzio bat egiteko. Badakizu, berdin zait pertsona berdina bazadete, astero, Olatz, entzuten ari zara, Olatz, eta bere laguna, Viviana Bakana. utzi iruzkinak. Eta konta iguzute zer gozaldu dezuten gaur, eta komentatuko dugu. Eta honetaz gain... Aize, minek ere beti entzuten gaitu. Horixe da, utzi zuen iruzkinak. Utzi zuen, Markel, Alsa Premium. James. Zera... Markel alza premium nahi dute tortza. Da, baina berak ez du nahi. Ja, ez Da gure historiorik divertigarriena egotia Markel Alsa Premium ideitzen egun baita bestea bai. Zera... Media training. Media training ez bakizu da, como, pixkat prestatzea artista, gero medioetan hitz egiteko eta bar, eta pues, justo hanka esartzeko, Timote Chalamek bezala. Edo hanka sartzeko komeni den momentu eta moduan. Vale, ba hemen izan ditugu, estatu baian, bi adibide. Bai. Rosalia eta Bad Gyal. Bad Gyalen disko berria asteko komentatu behar dugu, bumaja. Venga, orduan, Bad Gyal lek jaso du kriston media training dela hostia. Berak izan du orain, o sea, dauka diskurso oso guai, galdetu diote, pues porque bera azkenan ez da emakume latina, bera da katalana, eta pues igual bere musika referentziak, estiloak, eta bar, eta bera oso diskurso dela hostia. Baina movida honekin egonda karreras izenetik, Bai, baina beti izan du diskurso dela hostia. Izan du oso diskurso on bat. Orain dago oso diskurso garatu batekin. Bai, eta como oso socialista de repente, eta enfoque super fresco bat emoten elkarrizketetan. Bai, osea, kalera ateratzeari buruz, eta como plan dena da ordaintzea, eta, osea, zeratik izan ez eseri banko batean, jo que zen... Dena dago konsumoaren inguruan orbitatzen, eta bar, eta oso alegato polit batzuk eman ditu, eta dago diskursoa, zeren eta hau izan daiteke media training oso sakon bat jaso duelako bere diska berria anuntziatzea. Eta nire iruditzen zaite, Edo, default, pertsona on eta simpatiko bat dela. Bai. Nik uste dut dela bien kombinazio bat. Bai. Ze Badialek hanka sartu izan du, iraganean, esaten, yo no soy Cristóbal Colón, a mí ese tío no me representa. Bai. Eta gero ere, a ver, bera bai etorriko da kaletik, eta etorriko da auzotik, eta dena perfecto. Bai, ideia honak baditzu bertuta. Osea, da munduko pertsona aberatxenetarikoa. Bai, eta bere karreraren eta bere vibraren fundamento oso handi bat bada en plan, lortu dut diru mordo bat, nago gimnasioan egun osoan, nago jet pribatu batean, nago... TCA. Da, oso TCA-ko dut, eta oso soy rica, bien por mi. Claro, eta zuek ikusten duzu Bad Gyal kalera ateratzen banku batera bere Chanel eta Dior eta Gucci zapatekin. Pues nik ez egia esan. Que ez dut espero ere, que bastante egin du. Alba. No, baina dago como Miami edo dena delako tokian. Nahi duen lekuan. Baina elkarrizketa oso onak eman ditu. Eta daukagu, beste puntan, no me meto en ismos y creo en Dios a mi manera. Eta orduan oso interesgarria izan da ikustea nola estatu mailan oraindik ere baditugun erreferente balidoak feminismoaren barnetik. Que Bad Gyal bai posizionatu da feminismoaren barne, eta Rosalia ez. Bai. Horregatik. Baina ez du... En plan, behar dugu alegatzeat ondikan jendea, eta ateratzea zen, no, que izan behar da woke. Bad Gyal naiz, baina izan behar gara woke. Eta hitz egin behar dugu, eta izan behar gara, eta egin behar dugu, eta borroka egin behar dugu. Eta transfeministak izan behar gara. Y que haya tenido que venir Bad Gyal. Oh my god, ez du aipatu Euskal Herriko egoera. Zein da? Terfekin. Zein da? Pues que egin dira manifestaldi banatutak, osea... Ja, nire lehenengo pentsamendua... Ja, como modu superpublikoan. Nire lehenengo pentsamendua hauen zuterakoan izan zen onas, zan en plan, ai ama, distanziatu egin gara. Baina gero pentsatu nuen, eta du manifaterofo bat, en plan kaleti. Ez que hori da arazto. Ei, pues ahí están.
En fin, pasa dezagun, porque gaiari buruz dut gehiago itzegin nahi, porque whatever. Zema demora dara mago aktualidade report fantastiko honekin, Igor. Oh my god, zuko marik emango. Bueno, Rosaliak, orain, bere gauza berria da, esan duela bere artista gogokoena dela, Picasso. James. Ez naz entera horretaz. Ez zen enteratu, pues hori da, movida guztia. Ez que ez daukot urdail nahikoa ikusteko bideo hori. Berak esan du, Picasso oso gustoko duela. Berak esan du ere, badakiela, pues igual, ez dela pertsona honena, izan dituela movidak, no sé qué. ¿Qué movida esan zetxun Picasso, pues? La funa de Picasso. Maltratador. Vale. Vale. Alegadamente, presuntamente. Presuntuki. Nik ez dakit. Bai. Baino, berak esan du, en plan, que asko gustatzen zaio, badakira, baino, que artista eta obra barandu behar dira. Que, a ver, honen ingura egon daiteke debate, iritziak, nik ez daukat iritzi hori, baina, bueno, jo que se, whatever, no? Baina eske nere arazoa dator, berak esaten duenean, eske nik ez dut bera ezagutu. Nik ez dakit diotena egia den edo ez. Victim blaming historian zehar. Bai. Berdira? Hor ja marrazten du zerbait. Wow, Bai. Osea, ni ez dut bera ezagutu, beraz ez dakit esaten dutena egia den edo ez. Victim blaming. Oh my fucking god. Bai. Sign about it, no. Ez oso fuertea. Bada, eta jendia ez da konturatzen, baina tipa hau da guztiz lobotomizauta, ni nau konbentziruta inork ez diola esan inoiz akats bat egin duenik, eta duan jarraitzen du aurrera, eta jazta, eta espero turra super gaizki joatea, zeberez ez dauko interesik, baina ez da gaizki joango, zeren eta marikoiek egin behar dute guztia, por la industria del FOMO. Eta ez ditut akusatu nahi, marikoiak, baina uste dut badagoela kultura hau en plan, showa txarra izan ere joan behar naiz. Badakitu jendea joaten zenean bezala ikustera Madonnaren disko traketxak, porque Madonna da eta ikusi behar dut. Uste dut ondikan efekto rebote hau badaukola. Edo jendia doala ikusteko en plan esateko gero egon dela. Bueno. Ez nago ados, baina bale. Ez duzu uste? Ez. Porque Madonnaren disko traketxak dira como pal mainstream, guretzat dira onak. American Life? American Life, da un diskazo, Daniel. Esan abesti bat ona dela. Denak. American Life diría de sus mejores discos. A tope. I'm drinking eso elate. Bau izan da aktualidadea. Uste dut, ez dakit beste zerbait daukan apuntatuta. Ba ez dakit, mundua, oroa... Atzo ikusi nuen pelikula bat, oso polita. Egia da ikusi nuen da. Las buenas compañías, ditzen la buena compañía. Las buenas compañías, Beira. uste dut. Las buenas compañías. Eskuragarri? Ba, ez dakit non. Ni ikusi nuen Burlatako kulturetxean. Bilatu Googleen. Eta oso pelikula polita, errenterian. Beira. Oinarrituta ez norazten da. Kokatuta. Bai. Errenterian, 1997an, eta pixkat hitz egiten zuen emakume feminista talde baten inguruan, gero itziartzigak espadi idatzuten haien inguruan, Komando Makilla, oso fascinanteak dira, oso guai dira, eta pelikulan ikusten da, nola lagundu zituzten, igual 1000 edo gehiago emakume... Maltratuaren biktima zionak. Ez abortatzen. Bale. Kontua zen abortoa. Eta, aborto aliketa seguruen, eta igual Londresera joaten, edo Frantziera, edo dena delakoa. Guapo. Eta gero badago, como historia lesbiko bat, pelikuloi bat asko gustatzen gainera ateratzen da Nerea Elizalde. Anda! Bai, gure laguna. Begira, podcasteko laguna Nerea Elizalde. Ateratzen da Nerea Elizalde, eta oso pelikula polita eruditzen oso gustu zidan pila bat. Wow. Eta da como fuerte ikustea, en plan, 1997. Bai, eren egun. Pasa dira 50 urte. Bai, nidea manera behar. 50 urte, eta hau, gertatzen hori zen, hemen Euskal Herrian, eta ziren badago estena bat fascinantea, joaten dira kotxe batekin, geisten dira kotxetik, eta botatzen diote gizon nazkagarri bati, Juan Mari etzen dira, hola, pintura boteak. Beira. Eta grabatzen diote Juan Mari violador, no sé qué, deja las mujeres en paz, no sé qué, fascinantea. Eta da, como birgogoratzea, ze beharrezkoa den... La acción directa. La acción directa. Bai. Acción directa, ze beharrezkoa den pixkat violentzia... batera itzultzea. Baina pelikuletan. Eta acción directa. Baina pelikuletan. Oso beharrezkoa da zinemarako. Pinturara irutzen genius. Ze, karo, nola zazten zu jendari? Pinturaz bete da zaudela. Hori egiten zen lehen bankuetxetan, norbaitek lapurtzen bazuen pintura botazen zizaion, identifikatzeko lapurra. Baude alarma batzuk ere, bat tinta. Beira. Sin más, pelikuloi bat, ikusi. Ez dut postura hartzen. Ze lastima. Zergaitik ez duzu postura hartzen, mina daukotzu sorbaldan? Bai. Bizkarrea, markatu. Bizkarra eta sorbalda beti nazten ditut. Ja.
Die como ascensor y semaforo. Badakitzue bi hitz horiek beti konfunditzen ditu dela, daukot munduko dislexia kasurik absurduena, eta ascensor eta semaforo hitzak batzutan interkanbiatzen ditut. Zergatik? Ez nagoelako ongi. Orduan, zergatik daukotzu mina bizkarrean? Tatuaje bat egin dudalako, eta gaurkoan tatuajeen inguruan hitz egingo dugu. Ongi etorriak gure kultura saiora. 15 minutu fresko ditugu, gure bizitzako ibilbidea hitz egiteko tatuaiekin, tintarekin eta gure gorputz ekspresioarekin ez dakit nola jarraitu. Nago gaur espeso, Pues bi kafe hartu dituzu, Bai, oza, imaginao. Ja. Imaginao nola jaikina izan. Ba, itzingo dugu tatuajen inguruan orokorrean, niri asko gustatzen zaizkit. Niri usten zait oso fascinantea jendeak bere gorputza erabiltzea, beren nortasuna islatzeko. Eta Davidze berakada bat jasatzen gaudelako atzerapen prozesu batean. Tatuatu. R-ilea, tintatu, tatuatu, Jarri Azazkalak, Izantote Fernandez. Gorputz modifikazio guztiak dira naturaz oso gauza provokatzaile bat. A ber, egiten badezu una rinoplastia de 14.000 euros izateko sudur normatiboago bat, igual ez. Baina modifikazio korporalak, badakigu zeintzuk diran disruptiboak eta zeintzuk ez, tatuaiak usteot ia beti disruptiboa direla. Eta gero eta revoluzionarioagoak dira, osea, da como gauza bat jendeak oraindik fastinatzen dio, osea, jendeari fastinatzen diona, eta jendeak flipatzen du tatuajeekin, eta da como pero si gaur egun nork ez dauka tatuaje bat. Baina die gorakadak eta berakadak beti, ze da kulturarekin batera doaz, eta orain dabil itzultzen momentu hau non jende gazteak ez ditu tatuairik. Que fuerte. Igor zu baituz du tatuajeak ez? Igor, un tribal en el culo. Egia da, Igorrek dauka besosoa, dena perfecto. Horixe bera. Ez gaur egun itzen zait como fascinantea, pero batek ez izatea tatuajerik. Badago heteronorma bat tatuaien munduan, Ja, eta purismo bat. Baina mordo bat, no? Jendearetzat da como pekatua, o sea, incluso. No, nik zaten eban tatuai industria barruan, bebai, dagoela como daude tribu urbano asko eta estilo asko eta jendeak dauko intensada batzuk. Zuek badakizu tatuaje batek, o sea, badakitela generalizazioa eta tal, eske baina. Tatuajen gatik, dezakekin dezakegu pertsona bat heteroa den. Bai. Fistin indikatzailea badauka besoan. Edo marika den, eski ikusten da nortasuna, ikusten da gure historia tatuajen bitartez. Baina, badago jende heterosexual asko daukala fistin indikatzaile bat. Hori egia da, baino... Ez dakit denotik datorren... No, baina badakitzu lehen egiten zen kodigo hau zure praketan bandana bat zartzen, eta ziur nago bazegoela jende heterosexual gaixoa bere bandana gorde behar zuela bere poltsikuan, eta orduan letrataban de marika, orduan horrek evoluzionatu du fistin tatuaietara zorionak zure senar edo lagun heterosexualak badauka zirkulo beltz bat tatuatuta besoan. Oso popularra izango da Paraiso saunan. Nire ibilbidea tatuaiekin hasten da, uste eta 17 urte nituelarik. Hain gazte. Bai, egin nuen hemen Sorbaldan bihotz bat, Amor de Madrid hartzen duela, nire diseño propiokoa, eta hasi nintzen tatuaje ignoranteekin, ze horrela dizen da estiloa, betetzen nire besoa. Eta hortikan onaino. Zuk nahi zintzen la lengua? Lehenengo zu emeretzi urterekin, Erasmusen negoela. Eta zen triangulua? Bai. Fuerte. Lehenengo triangelo, arroxau. Bai. Dena perfecto, aktivista. A ber, hau dena dator fangarelako... Madrillera asteburua. Horixa. Pasatu huertan asteburua. Ordu, ni esin nintzen honekin, egia den esin nintzela mundu guztia bezala en plan, como... Edo mundu gehiena bezala en plan... Esan nahi bat izan behar du. No sé, que por las precarias. Bai. Ordu, nik egin nuen hau, eta egin nuen bigarrena izan zen Bowieren hau, eta Born This Way. Esan nahi sakonak. Esan nahiak badituzte. Eta ere egin nuen hau, dela un sagrado corazón. Nago obsesionatuta bihotz sakratuarekin. Ze dira, hain politak. Bai. Dira dena. Badakitu zer representatzen duten? Bai. Zer? Bihotz sakratua. Beira. Ez ez dakit zer diren. Ez dakit nondik jaiotzen diren eta... Pues beira. Amen, a usted también. Nire guztiak dakat esan daia. Eta ez da intensada bat egitea arren. Baina behin konturatu nintzen ze pertsona batek galdetu zidan, eta egon neike 40 minutu nire tatuaien inguruan hitz egiten. Hombre, ni ere. No, ez da esan nahi como sakon poetiko bat de nire ama, hemen daukot eskalapendra bat, eta ez da, da guapo dagoelako, eta ja ez da, baina hori esan nahi bat da. Eta da nire guapo dagoen lehenengo tatuaia, hori baino lehen hau denak ziren como super itxusiak, que ojo, gustoko ditut gero Los Simpson daukate ben ere bai, el pez volador. Ja, gaurkoan bakarik entzuten eri bazarete, igual ez da pixkat zaila 10 minutu hauek jarraitzea, baina bueno. Igero jarritzean Euskal Herria
euskalherrieratia.eusen eta hor baduzu bideoa eskuragarri. Horixe bera. Zein da zure tatuaje gogokoena? Zeuria, zure aurpegia. Izen Bai, bonita. nire neskalagun maitagarriaren aurpegia daukat. Ez da ikusten. Hemen, kaixo ikusten da? Hemen. Gutxi. Oso argazki partikular bat da, así que ikusiko balitz ere ez zineten konturatuko. Begira, zuma! Ai ama! A ber, da, ez zara, hortxe. Begira. Hau da nire enekoren argazkirik gogokoena eta tatuatu nuen hemen. Eta gero, hasi naiz egiten beste hainbat pertsonen aurpegiak nire besoan. Eta hau da, como oso rollo... Itxiriz, dela ikusten Carmen de Mairena. Bai, hor dago Carmen de Mairena egindako azkenengoa. Carmen de Mairena, Tomi Guaso, Carla Sofia Gascon, no, Lana del Rey. Nire ama, nire aita, nago, como modu izpiluan dago pantalla eta kostatzen zait modu bat mugitzea. Ez da modu izpilua, beste legora zerretzen da. Egia da. Da modu normala. Orduan dut bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aurpegi nire ezkerreko besoan, eta nahi duz besoa bete aurpegitaz. Gutxien ez ukondoraino. Bale, zu baitzu 7 aurpegi. Bai. Ni baitut, 1, 2, 3, 4 tatuaje Lady Gagarenak. Lau ez daude batera gaizki. Eta ez naiz ez zertaz damutzen. Vale. Gehiago ingo ditut ziur nago. Hemen daukat Lady Gagaren aurpegia, Alejandro bideoklipean, como ez dakizte armarekin, eskopet... Bai, estilo como tradizional batean, baina bai ametralladora batekin. Ametralladora batekin, hemen daukat Born This Way, Mhm. hemen daukat kromatikaren simboloa, eta hemen idatzita daukat, hemen Vanish Into You, Egia da. dela oso polita, eta tal. Eta daukat zu bezala nire amaren tatuaje bat, nire ama ditzen da Ana Mari, eta ditzen beti Aniti, eta hemen daukat. Rollo, ez guztetzeit pila bat, este rollo como camionero, como... Bai, sorbalde baten bihotz bat egitea beti dauka grazia, nik uste dut. Ordura bai dira nireak, gero daukat hemen Marika, gero daukat hemen Bratz bat, que da como referente, Hedwig and the Angry Inch pelikulako The Origin of Love abestiaren bat, eta hau egin nuen Wicked gatik. Hau egin nuen Gilindagatik. Bai. Porque me encanta. Pompa la Roche bat. Eta bi katakumetxo horriek? Eta hostia, hau da bera berria, eski garo berria da. Eta bi gatutxo hauek egiten dutela bihotz bat, como, eski ez dakin dola erakutsi, baina bueno, jazta. Egiten dute bihotz bat bereen bustanekin, eta dira oso politak. Eta gara zuetani. Eta gara zuetari. Correcto. Eta besoan hori, badakizuen nik ditu ala bakarrik ezkerreko aldean tatuajeak. Eta zer gaitik? Vale, hau, honek lotxa ematen dit, baino, pues hola sinintzen jabukatuko dut, ez? Baina Lady Gagak egiten zituen lehen tatuaje guztiak ezkerreko aldean. Ze berak esaten zuen, como burmuinaren alde artistikoa da, ezkerrekoa da, ez nezeritzen ze historia. Eta da, como que aldea hau zen artistikoa eta bestea zen razionala, eta no seke, eta hola sinintzen, baina, bueno, sin más. Ja, puskatu dut, ze jagin dut bat hemen Bizkarran orduan, ja, ez da como simetrikoa. Erakutsiko zenuke bizkateko tatuaia, mesedez? Bai, baina komentatuzuk. Bai, nire bihotzeko lagun bat longo dauko tatuai kontu oso famatu bat Instagramen, eta horrelako pieza zoragarriak egiten ditu. Eta nire neskalagun maitagarriak zure super sexy den ipurdiaren gainean egin du tatuai tribal oso retrofuturistiko bat. Eta hausen zait pila bat. Ez que super guapo dago. Ez que, tio, niri maten date kristun autoestima, en plan, piercing tatuajeak, no seke, hortarako daude, ez? Baina, bai. Da, como que, sentitzen naiz gero, hain hot. Ez que badie. Bai. Badie, bazegoen sketch bat edo tweet bat edo irakurdein eban tokiren baten, dela en plan oso errexada sexy izatia, bakardekin bitxuzu piercingak eta tatuaiak. Lit, eta bastante egia da. Bale, nik erakutsi dut nire besoa. Zuk zer gehiago duzu besoan. Beste besoan, erakutsi ditu, bueno, vale, eingo dut azkar, erakutsi ditut erretratuak. Hemen daukot Yu-Gi-Ohko Mystic Tomato bat, nahi dut nire besoaren atal hau bete de propiedad intelektual. Ez, en plan, ezagutzen ditudan gauzetaz, baina diela pixka bat, en plan, Yu-Gi-Oh bat, inbiot Digimon bat, inbiot beste bat, inbiot Magic. Ze Digimon, Patamon? Ez, Ranamon, erakutsiko dizut gero da, neska... Patamon da honena. Egin zuk. Egin nuke Patamon. Eskumuturretan, bitatuai oso gaizki eginda nire lehengusuak egin zituena bere karrera artistikoa tatuaien munduan hasi berri zagoenean, hauek dira bere lehenengo tatuaiak giza azalean, eta ez limoi azalean. Hemen armi armatxo bat, nudilloetan ditut lau elementuak, lau puntutxo ere bai, Aries bat, emoji bat, ez dakit zer. Gero, beso hau, eskuineko besoa daukot armaz beterik, ditut hainbat ezpata eta guadaina bat eta bar. Hori da fisting. Bai, hori da nire fisting indikagailua. Eldu behar zara como guadainaren eldu lekurarte. Eta gero pues gutxi, ditut Teresa Aguadok eginiko janpoke pare bat direla izugarri itxusiak eta guztiz maite ditut. Atzean daukodan bat beti ahazten zaidana, zein? Dela hilkutxa txiki bat jartzen duena Wish You Were Here, simplemente porque está guapo. Eta gero, eta zure amonarena. Bularrean, nire amonak eramandako
Ez da ikusten. Kolgante bat ez da ikusten. Bestaldera. Ai. Ematen duela agian genitalia bat edo beste bat, baina berdin da. Zeren eta nik badakit nire amonaren lepokoa dela, eta izugarri gustoko daukat. Kostatzen zait hainbeste mugitzea eskuak, bale, jazta. Eta gero hemen lirik batzuk, eta bai nire tatuatzaileak longik esan zidan behin zeukola tinta berde bat, eta laranja ere bai, fluorescentea zela argi egokiarekin, eta hain nuen hau dela Anastasia pelikulako Rasputinen lepokoa, dela como frasko berde bat, zen nuen zerbait bilaneskoa egin eta berdea, eta ez dago beste gauza bilanesko berderik mundu honetan, ez du egin dizdira inoiz. Ja. Inoiz ez du egin dizdira fluoresentziaren pean, orduan fraude baten biktima izan nintzen, baino oso merke egin dizkit beti tipo honek tatuaiak hasi naiz kaxatu. Hankan ez dituzu, ez? Hankan ez, daukat bakarrik hau. Bakarrik bularra eta besoak. Nahi dut egin homogeneoki. Solteen daukan tatuajea da tomatea, eta nahi dut bete utxunea alik eta leizterren. Eta gero, itxoin, eski hau da nire eskenengo azaina. Erretratuen artetik igotzen eta jeisten den linea bat marraztuz, nahi nuen egin Ana Barniren abesti baten letra. Segatzen da, Ana Barniren abestiak irauten dutela 12 minutu, eta nahi dut egin bakarrik zubia, baino da izugarrizko parrafada bat, eta orduan tatuatzaile gaixua hasi zen egiten, eta nik somatu nuen nire bizitzan lehenengoz, zen tatuai guztiak oso txikiak dira, tatuai baten luzeeran somatzen den angustia. Eta agonia. Eta ikusten nuen kopiatzek ez egoen guztia, eta zuen eta agobio nintzen mordo bat utzi genuen erdizka. Eta jarraituko dugu, etorkizunean. Zer bai, agobiatzen dit asko gauza oso handi bat egitea, ze pentsatzen dut tapatzen didala etorkizuneko tatuaientzat hueko asko. Baina ikusten zikit tatuaje handiak. Eta zegatik ez dituzu? Bai, ditut asko. Bizkarrekoa bai. Bizkarrekoa, hankar hemen daukat ere. Hankakoa zenba denbora izan zen? Dakatu como marrazo bat eta da como marrazo bat eta sirena bat hor pixkat entrelazatua, erdi borrokan, erdi erotikoki, erdi... Perfecto. Oso polita. Ez hankan baitut ere desente. Badut ex lagun batekin flamenko bat atuatuta. Badut lagun batekin sirena bat atuatuta. Ni sirenekin eguritzen oso obsesionatuta. Badukat jarrita Aries simbolo bat agesten du cabra cabrona. Wow. Oso divertigarria. Oso divertigarria. Badukat mitiko Antena 3eko pelikula bat tean ateratzen zen gauza baten tatuaje baten. Peli de sobremesa infumable. Bai, kautiba ditzen da, oso pelikula ona. Antena 3en ikusi genuen igande baten, eta genuen tatuatuko dugu, en plan, lokitas. Eta hori daukat. Bai. Eta uste dut, ja. Bastante dia. Bai. Ez que jendiak oso tatuaje gutxi ditu, edo are gehiago. Jendiak tatuaje mordo bat ditxu batzutan, baino die hain irrelevantiak. Ja, egia da, jendasko dituela tatuaje oso handiak eta nire hain handiak egia da, zendizut baietz, baina igual ez. Como esena oso bat. Hori. Izterrean, badakitzu. Nik uste gehiago como parchezitoak eta gero parchezitoek zerbait sortzea. Edo, batean egin dezakezu como zati hau osoa, ez? Baina, no sé. Ignorantaren gorakadan jendeak esaten zuen... hasi ginela tratatzen gure gorputzak gure ikastolako kuadernoaren margena bezala. Eta hori da niri gehien kuriosidadia piztu didan gauza. En plan, justo bibera hori nahi dut nire gorputzaren zat. Orduan bai, oso tatuaien alde. Eta asko falta zaigu zenbora dago? Ez. Hau izan da pixka bat gure tatuaien kronika. Ze tatuaje egin nahi dituzu? Bale, egin nahi ditut, esan ditudan Ranamon eta Elesnor magikako harta hemen besoan, ez dakit ze gehiago. Gero nahi dut erretratuz bete nire besoa, que honek zabaltzen du oso arazo divertigarri bat dela norostia sartuko, sartu ditut Tomi Guaso eta Carmen de Mairena, diala oso guai, baina nahi dut estetikoa izatea, zentzua izatea, letrekin korresponditzea pixka bat, orduan nago pixka bat zalantzan, ze bestalde nahi dut egin denak ja, baina, klaro, igual esagutzen dut referente zoragarri bat berrogeita bi urte ditu denean, berdin da. Gero, nahi dut beso hau bete arma gehiagorekin, egin behar dut fumaimata, @fumaimata Instagramen jeran eska zoragarri batekin, tatuai bat hemen esku honetan, ezagutu nuelako astebukaera honetan, baina tamalez ez genuen izan denbora nahikoa egiteko tatuaia zebera joan behar zen, baina gelditu gara berarekin uda honetan, Torremolinosera joan behar gara eta bera Malagakoa da. Eta gero daukat pentsatuta, zen nire tatuatzailea da oso mistika da estas cosas, tarduan saltzen dizu motorra de pentsatu behar duzu zure gorputzaren diseinua modu holistiko batean, tarduan jakin pixka bat nondik nora joan nahi duzun, izateko diseinu como koesibo bat edo gutxi gora bera. Eta ez dut guztiz erosten motorra, baina pixka bat bai, orduan daukot ideia bat pixka bat gainetik, nire bizkarrarekin egin nahi dudenarekin, baina ez dakit gertatuko den edo ez, hasik ez dut esango. Okay. Bakarrik misteriosa izatea duen zen. Eta zuken emaite.
Nik momentuz beste tatuaje bat, nola da? Fumaimata. Fumaimatarekin. @fumaimata Instagram. Ego como unas aditas, oso politak. Bai. Eta... Nola esaten da ada euskeraz? Badago hitz bat, ezta? Eta gero noiz nahi dut egin behatzak ere, eta oraindik ez nago ziur, baina egin nahi dut doll face. Doll face oso guapo da. Behatzetan, porque ditzet oso kunt. Doll face oso Doll face da... La verdad, norbait ikusi diozu? Bai. Nori. Ez que ez dut esan. Nori, esan nori. Ez dut esango. Vale. Ez dut esango. Porque da como un poco lotxa, baina bueno, ez que gustatzen zait ideia asko. Carla Sofia Gascon. Eta uste dut hori, nik gaztetan eginitzako manu egingo nuke nire izena hemen idatzi txinatarrez, me parece kuntz. Ja, eske badago tatuaien reinu bat non egin naiz zenituen gaztetan, eta gero ez zenituen egin, eta posten zara. Posten zara hori ez egitearen. Nik egingo nuke gaur egun hemen nire izena txinatarrez. Ba egin, si hori dena itzuli egin behar da. Ada Maitagarri? Maitagarri bat? Maitagarri, karo, uste Ada Maitagarri dela izena. Maitagarri egia da. Euskaraz? Bai. Maitagarri bat? Bai, Maitagarri bat, bai. Pues todo perfecto. Bai. Eginiko tatuaiak, edo ez atzean utzi ditudan tatuaiak, eta posten naizela ez egitearen, bai, egin dituen diseinu oso itxusi batzuek, gaztean nintzenean, hori ignorantaren, nola da, zomorroa sartu zitzaidan gorputzean, eta egin dituen diseinu mordo bat, nik gaizki pintatuta, como oso de kuaderno, eta gustoko dut la Baif kuaderno, baina igual hainbeste ez. Egin nuen como de abru bat, como zigarro bat erratzen, eta como, que guapo. Zanituen 19 urte, así que berdin dio. Bueno, beti egin ditzazkezu. Utzi iruzkinetan, zein da zuen tatuai gogokoena. Beti egin dezta. Nola esako zen? Oso kantxatuta gaude. Beti egin ditzazkezu. Hori xebera. Hori zan dut, ez? Listening. Ditzazkezu tatuai asko baitira. Ditzazkezu. Listening. Page 12. Listo, ez? Gozar. Komentatuk esai guztue ea tatuajerik baituzue, negazten den zuen tatuaje gogokoena. Bai. Ea bat itxusi eruditzen zaizuen. Bai, gureak epaitu, mesedez. Eta komentatu ere bai, maitega egituzue. Komentatu. Guapoak gara. Oh my god. Komentatu, guztoko. Oh my god. Hori, mila esker eta datorren astera arte. Ciao!